Laixiar irratia. Etorri gure kabina, Laixiar irratia, batu zaitez gugaz batera, danon batera. Laixiartzen, txiste edarra, Arratsaldeon entzule, ondo etorrisek, gure irratsaio honetara, gure Laixia irratire, gure Laixi hartzen saioen 15. atalera, bigarren denboraldiko 15. atalera. Gaurkoen penaz esteko gidari moduen Ander, gure gambo, bierrin dauko jauen. Langile. Entzuten ibiliko da, seguruenik, hasi Bai, gara. fijo baiet. Ander, besarkada bat gure estudio honetatik, gure abadetxetik. Eta lehenengo azteko, maikideek agurtukoaz, azteko ni eskumata da, Rekal, arratsaldeon. Arratsaldeon ta urte barri honi da Atletik, ze aurreko saioan ez nintzen egon, ta bueno. Urte barri hon. Urte barri hon. Urte barri hon. Claro, azkeneko saiotik. Hori da urte barri hon, Rekal. Ta bueno, Faltan bota zaitugu urte hasiera honetan, Bai. Igerria zen dut, Eta zentregoten ator. Ondo, gaur gogotzu orduen. Ez dut uste. Ke ba, fijo ze. Bueno, Rekalen eskumakaldien, irati, arratsaldeon. Arratsaldeon, hola. Barriro. Barriro hemen. Hola, Bai. Hola, man Oso pozik. Ta iratin eskumakaldien, Maitane. Hola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Maitane. Super gogotxo nator. Esan hastien konfinauteko nintzen, baina etxetik entzuna ben, eta pila kargaotaz gaurko. Da, asko aspertu ginen etxin sartuta, da? Ez, suertik gina ben, eta lagunegaz pasona ben, orduen. Oporrak. Da peni, barikuen bezin izen zinen entzun Laixia. Zuzeneku, Laixi hartzen zuzenien. Kriston penagaz, Bai, Maizu bardin, jasitzeakuen, benetan ezin da izen kasualidadi etxien nau gaur aldotentzun, eta ezin dut. Eta bengu haitik eta ez. Ni bardin, Bai. Bartzelonara bidien neuen eta esan du bai piniko Laixiar, baina ez ez. Ke frakaso irati, Ja. Baina, entzule, oinguen badeko zaukeri, Gaur bai. zuzenien entzuteko, linke bialdugu gure WhatsApp taldera, saritan bezabalduko seguruenik, así que zuzenien entzun gure badozu, entzule, bertan gauz. Eta zelan ez, hemen teklaure, gure tekniko Asier bera, arratsaldeon Asier. Teklat. Arratsaldeon, bai. Teklauen atzien, ez dakiz lan esan. Lan aurkeztu Emoten dira. dau piano jobiotera. Pianista, bai. The pianist. Monos de piano, Gure Yeah. pintxa teklasa. The penche teclas. Pintxe tekle. Mai jotzaile. Teclas. Bai, bota Asier, mesedez. Eta nire eskumakaldien, Aimar. Gure Aimar, gidariz, gaur Gidariz, ferroiate, Ander. Gidari, Ta zelan zu Aimar. Txakurtzistu edizion. Ondo. Bai, gaur Hotzaz ikuste zaitu, Hotzaz, zetik bai. txapela. Elegante, txapele. txano politxe. Txano gorritxu dut izena. No, urdintxu. Bueno, ez, ni bego gotzu, Gitsi esan, aste oso gona etxagoten barikuneri, ez dakiz egatxe, baina aste honetan okin joaz normale baino gogo gehiago irratire torteko, hainbat idea beburuen okin joaz orbuetaka, eta bin asozetan, así que gustara. Ondo. Bai. Sortzaile. Bai, sortzaile. Eta gaurko hori, gure Laixi hartzen bigarren denboraldiko 15. Saio honi ekiteko, hasieran komentako ziztakit, iguele talde gure inguruko barretxek. Eta azteko, igual korrikan inguruen ez dakit zer irakurri dozuen edo, hemen gabiz. Korrikan. Bai, entzun dugu. Korrikan. Bai. Hamendik apiriak batien pasoko da. Goizeko Ni datu ez dakit postak laurden gutxi. Bai, Postalaren laurak eta berro eta lau. Hemen galderi da, bostak, arratzaldeko egala. Ez, goizeko Goizalde. postak. Zero bostak. Ez, Ez bai. amazazpiak. Bostak zer da, goizaldi edo goiza? Largoiz. Largoiz, ez da? Largoiteko- Edo larberandu. Loiteko ordue, Claro. olako egun baten, zapatu Claro, es que Claro. zelan plantau bida hori egune. Ba. Egize da, Edo, bueno, hori gaba, zelan plantau bida. Pintxopoti eluzetu, Pintxopoti eluzetute. edo goiz esnatu. ¿Cómo que pincho poti eluzetu? Claro, eguen gaba da. Claro, ni Claro, claro. es que egize da, Ojo, aukera ona, goizeko bostak dia puro al límite, del bien y del mal, Bai. Goizeko bostak... Madrugas o me he pasado. Ome pasau. Ariñako egunetik ibiltzeko, berandutxo. Ja. Baina, Bai. goizien goitzartzeko, largo itzartzeko. Largo eta logurik Hori da. imozu. Bai. Ez dakit, Que ez bueno, dakit. sea lo que sea, jodite gauz, baina bueno, bertan izango gara. Baina ondo, Bai, ondo, fijo. ondo, Bai. Bai, laixarra dia bertan egongo da? Goizeko bostetan? Entzetako, Claro,
Karo, barikua. Loixia irratia. Eta loixi errati ez dakit, ni ez dut uste. Bueno, Guk be gure area apurre bepiniko. Beitzete, laixi erratizan espada gube han egongo gara. Bai. Bierrak eta osasunek izten bosku. Korrikara jungo gara, eta orduan pastan da zando zue. Segurtan. Apiriak bat. Lauak eta berro eta lauak. Así que hori sortatik, ez? Bai. Eta hori, isorretatik gero uste dut Durangora doila. Bai. Bostak eta 11 uste dut esatamente inguru. Hori da. Bai, hortik. Zeiretarako helduko da bainora. Ondo, hor harrapako gaitxo, Bai, ez dakit. hartuko iguel. Sos egitekotan, bai huele Durangotik etxera edo. Baina, ustakin hitzartuko nazen. Eta nik uste... Osa, nik uste Durangotik Matinatik sartuko dela, Andramariaraino jungo dela, eta hortik jaz dakit apatara elorrizora bidien, eta gero hortik gora berrizera. Hori da, bai holanda. Horbe desafizio egoten die, Ian horre... Bai, ian hor gehiago, ez da, sortu desauzi. Ni entzun du jendie, zornotzatik elorrizora, venga, Bai alokiz. Venga. Hor pare bat hor dutxo egungo die, Ba, klaro Bai. da. Eta gabaz dala. pare bat dugu, benetan. Eta luz egiten da, Eta gabaz izango dala, ez dala. Martxabe astiro izaten da nahiko... Nigo goratzen az, oindala konfinamenduko ez, aurreko ezin zen zan. Bueno, ez dakit, alde gatzen zen zan, abainotik Durangora pasu zan. Ba, gonzan, abainotik Durangorako tarte bat. Nahiko kaina sartu izen dutxila furgonetak, baina gero Durango noiez. Eta zu dinozu, ba, ordu terdi egonaz korrikan sartute, baina Durangon zan, takit, masifikau. Claro, gente asko batzen da nien orden. Aurten egoizez izen da... Hori da, bain ikusiko aldaketi, Potenti izango dala, nik uste... Aurten aldaketa itzela gongo dala. A ber, nik uste izango dela... Gente gehiago, pasero Aurten ez ziren egon sesenak. Izango da, sesenak dira, ba, ja ingo da ba holan, ez? Korrikak dira. Ba, hori da, goizaldien, jendien moskortute, oda bestie, korrika dator furgonetiaz, adar batzuk piniko txiziguel. Bai. Estigua darraga. Honako gauzako gongo jesi horre. Fijo. Bai. Horri iratik uzait jut, okin juzle ordutegi ofiziala, arek errepasauku, zentzuliri informazioela azteko, eta urrengo gaire pasauku. Orduen? Bale, bai, hortik, Zornotzatik pasauko da 3:30, 3:29. Isorretatik 4:54, Durangon 5:11. Vamos. Abaino... Abaino kusa. Exacto, Baina, bai, datu, tak. Abainotik 6:00, Elorrizetik 6:45. Orduen 3 ordu, ez die bi, Bai. Ez die bi 3 ordu, Zornotzatik Zornotzatik 3:30. No, 1 hora tas, osea, gelditu zara txarto ordu, eta? Ez baina, Durangoko ordue, tak. Bai, hori asmatu ez. Durangoko ordue bai, ikusite deko. Lora gitxea. Berrizetik 7:40, Zalibarretik 8:10, eta Maiabitik 8:36. Maiabiku orduana. Así que bueno, entzuliri hori txiotxuegu, informazioa. Gure aste hontako laixingerra egongo da hor guritxiten. Korrikan. Karo. Ezin da esan. Izena pista... Bueno, baina... Nik ez dakit pista horren... Asi errankiz hartu ziguen. Aste honetan... Esango dugune. Aste honetan esan dugune. Bueno, gero jungo gara. Pajanastako kantante. Saiora baiera. Pista bat izango da, igual. Baina igual... Ja, ezin zaie sorteu, sartu, así que para. Bueno, eta gure aste honetako gaixegaz edo sartzeko, bebai, irakurri dugu Frantziako turre, baliteke, huele, zorrontzatik paseti, ogolako zure. Bai, nire irakurri. Haren barri edo. Zorrontza? Bai, zorrontza. Bai. Frantziako turre, zorrontzan, Zorrontzan. Con dos cojones. Zorrontzatik azteko, eta gero laburtu ingo apuro, Euskal Herriko bira... Osik Dinamarkara, ez da? Esan dozti, hasi bidala, Zornotzako patatan. Leku emblematiko erien, Zorrontzan. Zezena. Ai, ama. Da, bueno, jai giruaz jarraitzeko baite, oinbe batorria, negutik udaberrireko tartie, eta oin txambla sabe batoz, abainon. Ojo, horrekan. Aditu esamla estan? Ni guztiz kanpo nao. Ba, bueno, banik espeko. Osa, esan da bienez, hori. Ez da ospatuko. Edo udatxik bertan bera... Kako txartien, ez da ospatuko. Ba, txokiz eizen ezik, gainontzeko... establezimento edo... Bai. Ekintza egiteko baimenik ez da imango. Ba, txokize bai zabalik egongo da, Goizeko 8:00 gabeko 10:00 arte.
Baina Ferizie be okingu, Bai, asokia Bai. egongo da. Azoka bai. Hori asoke okingu. Taluek egongo Baina, die, bueno, taluek ez dakit. gaztetxako Taluek bai, asertillo xalaue... Zer izen alda, por ejemplo, esan daigun, jurretako udazken kultural bat moduen? A ver, izin alda, Baliteke, asamblaz bai. batzutxos nabarik eta taberna zabalik, tal cual. Ba, jurretako udazken kultural bat moduen? Bai. Galdatu dut. Bai. Olako zoza. Bai. Bai. Borduen jungonaz. Bai, jungo gara, ez? Uste dute eguna Bai. jausten dala. Horbe, laixiar irratia zuzenan ukingo dozue. Bai. Ba, ojo, cuidado, se igual, nik buruen zozer dekot, eta igual sablasan inguruko zozer okingo, baina, bueno, hori entzuleri luztuko txigu urrengo baterako. Bai. Así que, bueno, sablasako rokinguz, Ferizi okinguz, bai zepean egongo die, txosnarik ez, baina taberna zabalik. Así que, bueno, bertatu gure gozue, bai. Ta amaitzeko gure sarrera honegaz, ez dakit, harinako hastien bota genuen batzuk belezuzu jakingo. Bota genuen desafizue, entzulieri, beti bilen gara egunean behin gora, egunean behin bera, urte bilen gara hor bueltaka. Eta topago genuen lehiaketa barri bat, berbaserka izena dukona. Bai, ikusi izen duen, bai. Sare sozialetan ikusiot, baina ena sasi jolasten. Ni bai. Ni bai. Ni telefono saldatu arte, aplikazio modernoagaz ezinaz trebatu, así que... Ez da inungo aplikazio horik, Zuke berbaserkan webgunera sartu eta bertan okiten dut. Internetetik. Ez da aplikazioa. Ez, interneten sartzen zara. Egunien egunera, Qué entzulientzako be, dekozu horre desafizio bat, agertzen atzuena erdi-erdizien letra bat, eta inguratute beste bosei letragaz. Eta horrekin, sortu biozue bai edo bai, erdiko letri erabile berba bat. Eta neiko gatza da, lortzietan dana, neiko imposible. Eta hori esan da, dekot beste bat. Euskeraz, gainera, bueno, hizkuntza ezberdinetan egin alda, baina da, oin igual pizkate, wordless. Wordless. Bai, wordless. Wordless. Eta, bost bider bosko kuadrau bat. Nik jolas hori dekot buruen. Sudoku? Da sudoko moduen, baina ipintzozu adibidez, lehengo, osea, da bost, zuka zertau biozu, bost letrako hitz bat. Orduen, lehengo ipintzen dozu, zuri okurritzen jatzun bost letrako hitz bat, eta arek esaten dotzu, zein dauen ondo kolokaute, osea, ze letra dauen ondo kolokaute, edo ze letra dauen hitz hortan, baina ez dauen ondo kolokaute, edo zein hitz ez dauen. Hau ez da oso radiofoniko espliketik jolas bat, Osea, nianetik bez, baina... Osea, hitza ez letra, parkatu. Vale. Bueno, wordless euskeraz, ipini interneten, eta jolastu ondo esplikote dago bertan da. Li errozeta, bi erronka patz. Bi ego duzu detzako. Hori da. Ondo. Bisegira, bazte mauz... Ia zera moldatzen zaren hauekin. Wordless eta berbaserka. Hori da. Proposan honek botan dutxu guz entzule, pres bat hausi edo gure bauzue edo wordless edo berbaserka jolasabe gure laixi erratire karte eta probat balorazio txikitxo batzuk eta barre batzu botatie, bakizue zuen balorazioeko, zuen puntuazioek asteko egunekuek bidali gure WhatsAppera, zenbakiz dela 6 5 4 0 6 7 9 4 eta hasiko gara komentetan. Momentu ez dugu zebe jaso, hasiko horre txiku barriro proposamena. Da beste barik, gure laixi hartzen 15. saioko, bigarren denboraldiko 15. saio honegaz aurrera jarraitu behiku, sarrera gazamentugu, hasiko musika apurtxo bat entzun, eta laster gatoz, rekalen tarte berezi bategaz. Karo, ez da ikusten. Mira, gestu egiten rekan. Musika eukingu edo. Antza ez, bueno. Relleno apurtxo bat, sanblasa gondo, ez da? Ondo datu, ez da hori, doinu. Doinu asmatuz. Bato, txiki. Ba, entzun da, laster gatoz.
Hemen entzun du I Can Hear Music, abesti ez dakit ondo... Musika entzun dezaket. Musika entzun dezaket, oso ondo Rekal, eskerrik asko. Eta, ez dakit, titulo honekin lotuteko tarte badakarzu Rekal, betiko moduen. Gaurkoen be, sampleatzen, ez da? Bai, gaurko ba vuelta unaz jatorrire, gaur ekarri daz barrio samplerrak. Sampleatzen Origins, ez? Errekal zin da besti ze. Sugar Delight. Zuzeneko... Sugar Delight. Sugar Hill Gang. Osa, a ver, irati, bueno, hemen benetan dabiz, ez dugu deskargago niño Errekal ibierda bena bestia bat tarterako, eta dabil hemen txibetan zuzenien. Bai, hau da laixiar irratia, ongi etorri. Hau da laixiar irratia. Rekal? Gordinik. Musika gordina, Rekal, ba... Ba hori, azte honetan bultako samplerrera, eta intro entzungo gule lengo eta hasiko naz. Vale, venga ba. Intro entzun dugu. Eurrera! Yeah! Bueno ba, arratsaldeon berriro be, esan doan moduen gaur samplerraz berbaingo barriro, eta gaurko programarako ekarri dut polemika txikitxo bat, oindala pare bat urte pasau izen zena, artista batek beste bat akusau eban plagio eiotza lasanez. Ez dago plagio, aparte... Bueno, ez dakigu plagio indauen edo ez, baina akusa beste artista bat. Hori da. Eta, a ber, txabane. Eta jakin aldogun. Bai, ontxe botako. Kopetan da bintxe, neska, guk bentset, guk origin da boligrafo zidazten dauz gure tarti, baina Errekal beste nivelaten dau. Bai. Da beti gartzen oskona bere... Gaur ordenadora aktualizaute. Baina pena ez dara ikusten zelan zabaltzen dauen, zelan azten dana begiratzen. Rekal, ba, gizun undan erzau etopeti gauzak? Paper, origin. Paper. A ver, bueno, es que... A ver, buruen badeko, baina gurtez datu zehatzak emon eta... Claro, ordenadora baina estabil, Claro. Bueno, kontu da, gaur ekarriko guzlea gure tartera, Aimar zu hemen eso dela, bueno, Keisio jauna. Keisio. Alde batetik. ¿Qué pasa, Ko? Eta beste batetik, Danman. Dalman, ez da gizinan. Dalman, beste rapero bat izango da. Vale. Ostra, uste bagitela zinan. Bai. Orduen, ze pasau zan, 2000 eta... Txabone? Keixiok, ez dut uste, inor plagio dagoeni, zebetanako artista txarra da. Ze pasau izen zan, 2000 eta emeretziko otxaien. Oindala, ia 3 urte, ja. 3, Ostia, harin esaten da, Bai. Ba, bueno. Ba... Kontu da, bi artista hauek, atara biela 4 eguneko diferentziakin abesti berri bat, eta biek erabili ebiela abesti berdin bat, oza, abesti berdine euren oinarrize edo euren samplerra iteko. Orduen, entzungo lehenik eta behin Nino Ferrerre Mao abesti ze. Mao. Vale? Jakin daigun zein izango dan abesti oinarrize. Mao, bai, emoi etxasu jauna. Hane gutxalo eta guzti oso ondo tekniko. Maravilla. Hola, bai. Vale, Nino Ferrer, 1379 galaratu eban, Mao. 1300 bargatu, eta 79an. Badau, frantzesesko bertxinu eta... Denbora bidaia aitzuen eta... Hona hemen, gazteleasko bertxinu hau. Vale, importante, oin... Datorren zaritxo hau. Dime quien corta el bacalao. Hau da oso, Vale, mendeko Nino jauna, Makaia ba mozten. Ea nor moztukuen Makaia jaua galdetzen. Hau da brutala, Errekal. Vale, ba bueno, ba kontu da, Nino Ferreren abesti honek, euki basala, bi bertxino, garai berdinen eta ia egun berdinen. Zaten moztezu, 10 urte paso diela, bueno, baina oso kuriosu da, momentu bardinen kanta bardina rapeti. Oso kuriosu da, zelan, Keisiok eta El Momok, Zaragozako bi rapero, bueno, estatu mailako famatuenetariko bat, eta Zaragozan ezagunean beste batek, atara biela, bakala hau izeneko abesti ja,
2019ko otsaiak 22. Ni benetan rekal esku epino zuten, keixio gaitik, arritze zara da, Bueno, honek esabenko pixako. Oina salduko txuet. Entzungo goin keixion bertxinue, Mario Myersekin batera, eta... Badeko? Bigarren? Vale? Argi dugu bardin azten dela. Dime quién corta el bacalao. Es que yo, bro, ¿quién armó todo? Vale? Sartu txa hor ere... Mucha gente la que me ha Zelako flow con keixio, tío. Está oso guapo. Con Mario Mayer que está a mi lado. ¿Y quién armó todo el A ver. chingao? Los putos amos que ya han llegado. Dime quién corta el bacalao. Pónganse lindas porque llegan los patrones. Saquen las mejores pintas de sus cajones. Vístanse de gala porque en las mejores salas Vale. ya se está estrenando la segunda. Ezagutzen ez duzuen entzako, ba, bueno, hordeko zue. Bakalau, tal cual. Makai agua. YouTube jarri. Zaragozatik zuzenean, makai haua. Bakalau de secano. Autóctono, kilómetro cero. Nafarro, Carreñotek, Zaragoza. Eta bueno, bai, venga. Ba, kontu da, Batman beste rapero bat, ez os hain ezagunetan beste rapero batek, lau egun harin hau, 2019ko otsaia, 18, atara bala, el Leprechaun, izeneko abestiz, Leprechaun uste dala, ez dakiz kulturatan animali mitologikoa, ez dakit chupacabra, zeolako zozer. Emoten dau temazo de verano, el lepreca. Baina, bueno, entzungo dugu, ba, zelan beste artista batek, ia garai berdinen, abesti berdinean oinarrizaz, beste abesti bat. Eta bendekogu. Knockout, crecí escuchando clásicos de Fashion, Kankao al primer Vale, hit, honek oinarrizan emotxaz beste toke batzuk. A ver, entzun da igual pongo correa y digo sit, sit, sit down, clown. No sé, Rick, parece que con ese outfit chic te slick Rick se creen big dicks cuando van a downtown. That's what I'm talking about, les vacilo como un leprechaun. Yao, bounce, los padres no existen, yo soy Santa Claus y he traído Mau. Miau, la rata va detrás de la gata. Arremiratik argitxo esku zer dan leprekaun bat, eta ez da Vale, chupacabra. vale, nik uste dut. Baizik eta Irlandako kulturako... El chupacabras. Ipotxa, no? Ba, nik esan dodana. Zipin izu el chupacabras. Ba, vaya pedazo de triple. Bueno, entzule, Gambo, ez da Google zer dan zuretzako. leprechaun bat. Gaurko irukoaz zure omenez, bale? Ba hori, ba Sitofon TV, YouTubeko kanalieneko tipo batek azaldu eban oso argi, ba ezinezko dala lau egunetan beste artistak plagiti esen, karo. Ez da abestia bakarrik sortzi, baizik eta bideoklip bat argitaratu zan egun berdini. Beraz, lau egunetan ezinezko da, junteti, ba, hori. Bai, eta holan bada bestak baina kuriosu da, ez? Kuriosu da, kanta zelan, bardine eta base bai. antzerako, ez? Ni entzunde, ba, Danmanentzako hain artista ez ezagun izen da, ba, justo, keixemo moduko artista batek, zure abestia itxala egin izena, zure abesti urten dan, garai berdinen, ba, bueno, apur bat, molesta hoin bida, hola. Baina hortik, ba, plagio moduen aitortzera, ba, ni uste, pues, bueno. Da zurrekal nik aldera badekot. Benetan, uste duzu kasualidadek existitzen dizela, la benetan guretainiko zuzer izinan, la? Zein ja zure itzizia? Ni itzizera, ez dakit, ba, garai berdinen ezke kontu da, raperuek alde bat iti dozela eta musika ekoizleek bestetik. Horren nik uste, garai horretan igual, abesti hori egongo zela, ekoizleen artien, bueltaka, eta hor igual, musika ekoizleen artien bai egongo zela. Claro, isilek, ez? Hor lehia txikitxo bat. Ai, behitu honek zer dekon, taka, nietzako. Niete hori da, Musika ditu, nik enaben pentsako. Oso ondorreka. Nik bez. Ba, bueno. Ba, guazen aurrera, eta ikusiko gugoin, ba, Euskal Herri mailan, zelan polemika sortu baino lehen, ba, esnebeltza taldiak, zei eban, ba, abesti berdine, bi abesti desberdinetan erabili zen. Toma, ja. Ulertu jata? Osa, abesti bardine... Osa, esnebeltzak eza eban. Beste batek nik erabilitako samplerra erabili baino lehen, erabilikot nik bi aldiz. Eta diska bardine. Osa, plagizu engotxe, nire burueri eta bizi batera nik erabilikot sampler berdine, bi abesti diferentetan. Kondoz. Brutal. Eta bestiak ezagutzen dugu, ezagunek dira? Ba, bat, nahiko ezagune, bestie nik ez naban ezagutzen, baina kuriosin jata. Orduen, entzungo gulenik eta behin, Robert Marley jaunaren, Bob Marleyren, gera besten da, ba bestia. Bobby. Bai?
1973an argitaratutakoa, eta nik uste danok entzun edo ezagun egin goiakule da. Ia. Abesti zedala. Ba, entzun dugu. Beraz, adeko gor. Oh, Jamaican style. Eta, adi egongo gara, entzungo dugun esaldi batera. Get up, stand up. Vale? For your rights. Eta geratu gara esaldi honekin. Ez, bigarren bueltan. Get up, stand up. Stand up for your rights. Eta hor doie. Get up, stand up. Adi. Don't give up the fight. Vale? Orduan, ze llevan esne beltzak, bakaso honetan, don't give up the fight. Eutxi horrakari, esaldia, mantendu. Eta nik uste batzuk ja entzun dut don't give up the fight, etorriko jatzula esne beltzaren abestia gurure. Por supuesto, zenbatu da entzuten hori. Bai. Bueno, entzungo dugu lehengo abesti hori. Don't give up the fight. Ba hori, Made in Euskal Herria diskan, argitaratu ebien, de batetik, bosgoraiotatik abestia. Bai. Eta entzungo dugu, nik uste... Klasiko bat. Klasiko bat, ez? Eta hau bai. Bai, entzungo guain. Eta hor dau. Vale? Keinu txikitzu, Bob Marley ez nebeltzaken parte. Eta gendator barriro. Eta, besti zuen zier, errepikatzen dan tartetxo hori da, ez? Bai, ganera ez nebeltza, neko aditu da horretan, neko keinu egiten dauz, igertzen da igertzen DJ bat badekila taldien, eta ibiltzen dela hor. Trastietan, gauzak sartzen, eta musika trastietan. Ganera jente esanguratzu eri hartzen zolako esalditxu edo. Hori da. Eta guazen bigarren adibideakin, diska berdinenko abesti bat da, ez. Nik ezagutzen dut. Izena, zuk ezagutzen duzu? Ni me suena. Nik honetan trastia bartez nean ezagutzen. Baina ninaz despista bat, naz enteretan olako gauzetaz gerbe. Venga, bantzungo orain ez abesti ze. A ver. Sarreaneko bizitu edeko gor. Eta hemen dato berriro. Don't give up the fight. Zotin berriro dagoela. Orduen, hor dekoguz esne beltzaren trikimaiuak. Zelako lotxabako errekan, Osa, disko diskotan zu, baina disko berien erabidabe esaldi bardine bi kanta desberdinetarako. Batzutan keinu egiteko beste kantari bai, ez da. Bai, batzutan badauz diska batzuk ni urtuaz onartu zelan lotzen da bien abesti baten trantzizio bestiaz. Ez dakit diska honen kausuen izango da, bat abesti natzen doien ala ez, baina bai egoten die disketan abesti bateri kinu egiten dutzen beste bat. Borobiltzeko moduen igual diska. Ba, ez dakit, apur bat intensitu ez. Izelik ebe bai, olako mixtape bantzerako, kanta gutxiek segidan atara izena eta ez, olako referentzia garinoko kantari be... Efektibo, gondar. Hori da. Nire tartiaz bukatu baino lehen, guztoko jaten intzuti apurua gehiago abesti hau. Eta, zeni... entzuten dago? Ez que nik ez dut ondo entzuten abesti bai. Nik asko dizun bai. Orduen, tarte honetan, ez dakit entzuten duzuen beste ahots bat. Ez dakit hizkuntzatan. Eta ni ez naz gai izen topetako. Eta animetan dut edozein entzuleri, gai bada. Ekartzen badozte edo esaten badozku edo deitzen badau edo sare sozialetan edo gugaz harremanetan jartzie, jakiten badau ze abestitik atara da bien tarte hau. Ze susmo dekot hau bebai sampler badala. Eta ez dala aie grabau izendako zerbait. Hau infonduen entzuten gabizen hau. Beraz, ni kompromiso hartzen dut, oin zuzenien. Hau importante, entzulio, adi, entzule batek, esaten boste. Ze abestieko de fondo entzun gai? Kamiseta bat opari. Zelan kamiseta bat? Laixiarreko kamiseta bat opari. Laixiarreko. Hori komento dozu asamblea? Bai, komentate dau. Eta
Diruen nire poltsikutu ikurtengo da, bez orokorretik, bale? Oia da... Orgullo. Orduan, errekalen lehiaketa barrixe, asmatzen badozu... Ni ale egin duen topetan eta ez da lortu. Beraz, nonor, gai bada topetak, ze abestiz ampliatu da ben ez nebeltzak abestinetan. Bormalein azgai, laixerreko kamiseta opari. Hori da, eta, bueno, erantzune behar duzuz WhatsApp, 6-5-4-6-2-6-6-6 emakitek, bestela gure sare sozialetan, webgunin bebai, gure moduen, gure oso inbedeitu, baia, animo, entzule, nik puta edazteket. Así que, bueno. Neiko gatzi pinozko zu erronki, rekal, baina, bueno, sampleatzen beste behin edarto, tarte ditzela, musikan inguruen, asko ikesi guzugaz. Eta beste bari, gure laixi hartzen bigarren denboraldiko 15. Saio honegaz aurrera juteko, musika probat entzungu eta laster gatoz. Check 1, 1, 2, 3. I need to say, all Japanese, to my friend there, all Basmati, big applause. Now release, I can tell you, don't give up the fight. Our sympathy to life in its deeper than the music of fever. Our sympathy to life in its deeper. Don't give up the fight. Our sympathy to life in its deeper than the music of fever. Our sympathy to life in its deeper. Don't have a channel island. Nari kuri yo nai hado no naka. Hanashi ni usure disure ya tsuka tsuka katsu koto da mama shuara. Ure kiri yana nimo kiri yana. Kiri kiri after me no mai na pula pula. Kenyaksha to agura kaku status. Kujiru mai ni kujiru sabu shirota. Nisa ni music of the fire. Yalla yalla lenta nurka surka chunglis mana. Shangri-La gira gira da vistamina. Mise te pina vajmi oda jime shita playa. Suge so mami hiro na mai. Kune hame deki kachi abe mono ni katachi. Poto me mochi yore anata ka ikimachi. Mina usu deki basic. Don't give up the fight. Our sympathy to life with its speaker. Deeper than the music of fever. Our sympathy to life with its speaker. Our sympathy to life with its speaker. Deeper than the music of fever. Our sympathy to life with its speaker. Our sympathy to life with its speaker. Gonna bala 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 bala. I kind of people come on in. Yes, music are talking on the music. You know the speaker. Get up, stand up. We sympathy. Our sympathy is in the speaker. Stand up for your right. Esta te facilite. Y así tú a mi fiche. Es cada vez vengo a. Freedom. No sé que tú se casea. Freedom. Correro a que no digo diga. Freedom. Preso a pide andado. Freedom. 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 Don't give up the fight. No, no. Aitor Pekatari. Gaurkoen, eule. Tarte izarra da, guretzako, entzulientzako bai. Bagatoz gure Aitor Pekatari tartera. Tarte honetan bagitzu moduen elkarrizketak eta egiten duz, ekartzen du jente interesgarri ingurukue, ezagune. Eta gaurkuen eule proiektue dakargu, así que bueno, baitane, zu esku izten dut elkarrizketia. Bai. Gaurkoen ona abadetxiko konfesionario honetara, etorriako leire jartzagoena, bere amagaz batera, Mila Prago basatera, eule proiektue aurrera eramaten dauena, ez da? Eta gaur egun eulek Instagramen ize 7.500 jarraitzaile dekoz, eta proiektu potentie da
Euskal Herri mailan nik uste, eta horretarako ekarri dugu gaur Leire, pixkat. Isorretan be, uste dut ezagutzen dugule, baina gehiago ezagutzeko. Orduen, hola Leire, zelan zabiz? Arratsaldeon. Ez dakit entzuten dan, edo ez? Bestela arrekaleri oztukutzugu mikrofonu, Bai, igual hobeto. Tranquilo, bota bari dana. Bai. Vale. Entzuten da, ipini gustora mikrofonu, Leire? Bai, listo, ondo. Da beste bai azteko, ondo etorri Leire, gure Aitor Pekatari tartera, gure Laixi Errateko konfesionari honetara, abadetxetik zuzenien, dana gabiz ipintzen noin, kaskuen, mikrofonue. Kito zue, ja. Dana prest. Eta prest gauz. Orduen, esan dugu moduen Eule, Mila Brabok eta Leire Jartzaunak aurrera ematen da bien proiektu bat da, eta horretarako ekarri dugu Leire, pixkat Eulei buruz gehiago jakiteko, eta horregaz hasiko gara pixkat. Zer da Eule Leire? Zelan sortu zen? Ze gaitik sortu zen? Ze helburuga sortu zen? Bueno, Eule da pixkat ama eta alaga baten arteko proiektu bat, ez? Holan definitzen dugu hasieratik. Aunque gisa, hasieran Eule sortu zen, betidanik nire amak kakorratzakin eta puntuakin iten esan lan pila bat, eta horrei nolabait etxetik kanpo, publiko batera salto egiteko aitzakia bat moduen, ez? Hasieran amantzako sortu gandun proiektu bazan, amak bere lanak saldu alizeteko, eta hori, etxeko danok egiten gainun pixkat bere gestio laguntza hori, ez? Saltzeko, sare soziala gaur egun, eta guzti hori. Eta gero ni, inbidiakin pixkat, azkenean nire Instagramen hainbeste demora pasa, eta edo asoketan, edo saltzen, eta bideratzen, pixkat esan, nik behen nahi dut hemen sozatein, ez? Eta orduan, lehendik bai artisauntza munduan niblina zen ez eta hori da. Ideiaren bat edo eukina ben, eta esan, behitu adibidez poltzakin sartuan asamakin batera. Eta orduan basi ginen biok batera ja Eule aurrera eruten. Eta hoixe da, pixkat kakorratza, makrame, zuntz naturalak, eta hortik bideratzen dugun ama eta laban arteko proiektu bat. Hori da, zinen pixkat artisau munduen amalur proiektua ez da, oker espan hau? Eta gero pasu zinen, ja, Eulera amagaz batera. Hori da, amalur produktuak hasi gendun Ainoa Gangoitiak eta nik. Eta, izan, super gustora ibili ginen, baina gero tesi bat hasi nahan, ni biologan az berez izetez. Eta tesi doktoral bat hasi nahan unibertsitatean, eta esaten nahan, tesi batek emongoztan lan guztirako ezin got jarraitu nik artisautzan. Orduen pixkat amalur produktuak itxi naben, sortzaien moduan, eta Ainoa bakarrik jarraitu dago bide horretan. Baina, egia esan, gero enbidia izan zen aitzakia, ze ni tesiakin hasi nintzen nik ezin dut sortzaile moduan salmentara bideratu, eta baiten ni denbora librean sortutakoak, beste sortzaile batzukin trukeak bideratu, eta lako historiak. Baina saltzera ez. Baina, gero, azkenean, behin sortzaile izen bazara, beti tiretzen dutzu horrek, ez? Ari horrek edo, eta orduan hola biratu gandun, amak jarreita hori, aitzaki hori, hortik ies egin, ez? Hori da. Ize polite gainera amagaz batera. Hori da. Zanea proiektu ez, familian sortuteko proiektu bat izan da, modutxe ez, plus hori. Nean berez familian be, esan da, sortzaile gehiago deko, zuez ez da, inautor da, bilbe bai. Hori da. Inauteko bai bere zera deko, eta izan Eulen, ilustrazio danak eta dana inautek eruten dauz, aitak iten dozkuz botoiak, seioak bere Eulekoak bai aitak iten dauz, orduan. Eta lierrek egiten dozku informatikoan, ez? Beti dikozu, Lierrek egiten dozku gure pagina, interneteko pagina lierrek. Okan familia. Hori da. Hori izan pixkatu rengoko galdera, ber? Zer dan saltzen dozuena, eta gero zelan saltzen dozuen, ez? Izan web horri deko guakarrik informaziorako gaur egun. Ze, ezin dugu salmenta bat bideratu web horri batetik egia esan. Orduen saltzen dugu, momentu honetan kakorratz lanak egiten dugu pare bat hilabete hartzen dugu estok handi bat sortzeko, eta gero juten gara Euskal Herriko artisa basoka ezberdinetara, eta hor jartzen dugu salmentan. Eta gero saltzen ez dana, saltzen dugu online bidez egindako asoka baten. Eta adiez poltzen kasuan enkargu zerrenda bat dugu, itxarote zerrenda bat, eta horti juten gara egiten eta bidaltzen jendeari. Hori da. Atzo salde zainuen, o aste artian saldu gandu. Zelan joan dide? Parkatu, bai. Zelan joan dide. Oso ondo. Izan pilo bat enkargo sartu daguz, eta gogo lana
beste urte erdirako, osake, oso ondo. Ni peguna batzuk galdetu lehire, jak aipatuzun internet bidez egin duzula salmentak, eta bueno, gero asoketan eta bepartatzen duzula. Ez da egiten, txuliek, interesa badekie eulen produkturen bat erosti edo begiratzi edo, zelan behitu aldabe, internet bidez, ez da egiten, asokari deko zuen ikusitxe emetik eta aurrera. Gehien bat, gure lanak ikusteko eta Instagrama erabiltzen dugu. Egia esan Instagramen eguneko ordu deixente pasatzen dugu Instagramen atzien, eta hor ikusi aldugu lan guztiak. Gero, erosteko, urrengo azoka horri ikusten dugu martxo inguruan izango dela. Azkenen kakorratz lanak die gehien bat azoketara bideratzen dugu zenak, eta denbora asko bier da horren ekoizpenean. Orduan hartzen dugu pare bat hilabete ekoizpen prozesurako, eta gero pare bat hilabete barru juten gara azoka batera. Eta ikusten dugu martxo inguruan etorriko dela. Vale, martxuen, lekurik edo bakigu, entzulintzako, nino ez dakigu. Dauko pixka susmoa, baina momentuz ez dakigu ez. Vale, horri txiku, ofizialekin dan arte, eta Instagramen gure bozue kotillo apur bat, zu egin dozuena, zelan da zuen Instagrama edo? Eda, _eule, baina eule ipinitea gero. Vale, entzulintzako informazioa, listo de Instagramen, así que... Eta inga bizpizkat komentetan Instagrama dauela, bertan Instagramien ikusten da zer egiten dozuen, baina atzien dauen lana adibidez ez da ikusten, ez da? Zenbat denbora, zelako materialak, nun lortu materialak, hori dana pixkat azalduko zeinke? Bai, batzien dauen lana ez da ikusten, eta etxo Instagramen emoten dagoena oso polita dala. Eta harin egiten dala, emoten dago, ez da? Harin egiten dala, eta dana urtetan dala lehengoan, dana dala maravillosoa, baina ez, azkenan materiala lortzen, erosten, dendako jendeakin hitz egiten, komertzialekin, ez da gize, horrek bakarrik ja lan ordu esente hartzen dauz. Baina egia esan ordu gehien sare sozialak tragatzen dabe. Baina egia esan gaur egun sortzaile asko dakogun aurrez, gure lehioa edo sare sozialak di, orduen oso ondo landu dierdienak eta denbora asko eskaini behar dakin gauza bada. Baina, sare sozialak denbora asko eskatzen dabe, bai. Bai, ez da, argazkiak egin, argazkiak edita, ez lan ipini, hau negaz ondo geratzen da, ez? Bai, eta argazkian egin zure etxe barruen, eta zen duz, bale, etxe barruen egingo gutita, baina gero igual negozu kanpoan, orduen kanpora jumbizara, baina orduen topa barra duzu norbait, argazkiak etara kutzuzena, orduen da pixka. Modelo lanak ben bidie. Bai, hori da. Eguraldiak belagundu bida. Bai, gauza asko. Bai, eta zure ustez, sortzaile arteko ekimenak importantiek die, inbidie, segaitik inbidie. Bai, ni uste sortzaile arteko ekimenak superimportantea die, azkenien alduntzeko prozesu baten, bai emakume moduen eta bai emakume sortzaile moduen bai, nik uste taldean ibiltzek beti indartzen dagoela. Orduen, bakarrik luko zara igual X punturaino, baina taldean elkartzen magara X hori gaindituko dozu eta jarraituko dozu aurrera, ez? Eta bai, badibidez dinagu Euskal Herriko emakume kolektiboko parte lan talde motoreko parte naz, eta egia esan dinagun hasi nintzenetik, sentitzen dut olako alduntze prozesu bat, eta egia esan taldean ibiltzeak aberastu egiten dau. Eta gero, aiez eulen kasuan, ikusi egun sare sozialetan indarra daukogula, ez? Baina dugu erabilitresna moduen, beste sortzaile batzuk erakusteko, laguntzeko igual beste sortzaile batzui. Azkenean, zuri kostatzen ez datzun laguntza bat, igual beste bat entzat handia izan alda, ez? Eta nik uste dut elkarlan horrek beti laguntzen dagoela mundu guztiari eta gauza askotan. Hori eta aipatu duzu dinagu, eta zer da dinagu? Bai, dinagu da Euskal Herriko emakume sortzaileen kolektiboa. Eta da pixkat onino garatuari dauen, garatu da dau, baina pixkat martxan jartzen den gabizen proiektu bat. Eta da pixkat Euskal Herriko emakume sortzaileok saretzeko, alduntzeko eta guztiok batera bide bat iteko eremu bat edo, ez? Lehen aipatu duten gaur egun oso individualizatua dan bide bat, kolektiboan eiteko nolabaiteko aitzakia bat edo, ez? Eta gaur egun dinagun dakogun ekintza potentena noma gaitugun azoka da. Dala Euskal Herriko herri ezberdinak eta provintzia ezberdinak zapaldu nahi dauzen azoka ibiltari bat. Eta daukogun helburua da, azkenean azokak ez izatea beti lekuan lekuko sortzaileak bakarrik, oso garrantzitsua dela bai. Baina aldi berien, aiez egiten badugu, noma gaitun Gernikan engandu moduen, Gernikan ongo da Hondarribiko emakume sortzaile bat, edo Iruñako bat, edo holan ez, pixkat Euskal Herriko aberastasun hori erakutsiko dagoen azoka bat izango dela. Eta hori indartzen, eta bide horretan. Eta aurten bai badaukogu asmo batzuk, eta badaukogu pixkat plana badaukogu, itea pixkat
Gero baskide, eta lako kontu batzuk, baina hori nino pixkat berde dago, eta nino ezin dut gauza asko aurreratu ez dago gu besta, baina, bueno, noma gaitun bil martxan, eta oso posi gainera. Bueno, informazio edeko gunien, barriro torti egure bozuleire, bueno, ati zabali deko zuz, eta, bueno, karriko informazio barrizi eguretzako, eta entzulintxako. Albuen bizizara, eta... Zuk esan da torri, eta jazta. Ati ezabaldu, eta ipini mikrofona aurrien, da listo. Ostu regaleri beste mikrofona, eta... Ez da bentzuten jaue. Ez zio derroa, baina entzun. Ni galdera badeko. Osa, harritu nahu, bueno, ez nahan ezagutzen proiektu, ikusi zen dut, abendu oso izen garela, eulen sosketatzen, baina tokak egin. Horren, sorpresa izen dalde batetik. Baina, gillan harritu nahu izan da, sare sozialetan, deko zuen tiroie. Osa, ez dakit konparatzen, baina 7.500 jarratzaile euskal artisa kontu batentzako asko iruditzen jata. Ez dakit beste batekin konparatu zarien, baina nik hor uste dut, badeko zuela punto potentat ikusten da lan badauela, ez? Denbora sartu izen duzula horretan, baina guztadeko, bueno, ez dakit ze garapen ikusi duzun zuk askunde horretan. Asiareatik ona, ia zelan edo ze puntu ikusuzuk izen dela hori jarraitzaile masa hori metatzeko klabi edo. Izan ez dakit, zein dan klabe importantiena ez dakit zein dan, ze egoten dien momentu batzuk, de hecho, de repente etortzatu zela egon jarraitzaile eta esan duzela, ez dakit ze pasau dan hemen, ze bide honetan ez dut publikazioiken eta zer pasau da bide honetan ez, baina ez dakit. Baina, nik uste beste batzukin saretzeak, egiten dagoela asko, gero, egunerokotasuna erakusti ez dela proiektu bat, beste barik pertsona bat dagoela atzien, pertsona horren, nahiz taldo motzen dozkun askotan, aurpegia amati eta erakusti ezu lanien zauzela, ez dakit gauza horrek, baina, azkenean ez da inoz jakiten, dauz momentu bat, igual keston dedikazio egiten dutzezula, eta ez daukuzula exitorik, eta bestatutan ez duzula egiten ezer, eta repente, pum, egiten dagoela. Nik uste dut, laizia erratean atara hostien, amarmila ararte, eduko zariela bentset. Bizerko erronka amarmila, eta amarmila altzen baga, beste kamiseta bat topa. Ez gaiti de repente mila jarraitza, laizia erratean, Karo. A ver, onda. Geimatori esan duzuna. No, jarraitzaile pizka bebai ekarri guri, bebai, bueltan. Geimatori betiko ez, konstanti izeti eta lanin egoti ez. Azkenean sare sozialak eskatzen da dedikazio, eguneroko dedikazio bat, eta batzutan igual, dependentzia da bai, handia. Baina igual hori, batzutan ez dago zure zer, eta lan dabe publiketako behar hori, badakoz bere parte ilun pila bat badekoz, baina hori da, pixkat konstantzia bat, danetik, pixkat modan dagoena, iesoin reelsak badauz modan, reels pare batin, modan badauz... Zizima horren goia TikTok, eile TikToken. Hori da, igual, nok daki. Edo WordPress bat, Eta erraz atuta du pixkat behi urrengoko galdera, eta bueno, gure azken galderan aurretik. Pixkat, etorkizunari begire, zer ikusten dozu eulen, zer imaginetan dozu, zer espero dozu proiektu moduen? Izan ez dakizen bat irango dagoen eulek. Gero daukogun problema gaur egun autonomo izan da daukoguzen arazo guztiak, eta egia esan, emoten dago lan piloa dekogula, eta kristonezitaza, baina ia maia erago bebai nahiko estu heltzen gara. Eta ez daki guzen batera arte aguantoko dagoen historia honek, ez? Momentu honetan egia esan irakaskuntzako masterra ateratzen dabil. Orduen gero, ikusten mogu irakaskuntza masterrak eta irakaskuntzak balio dauela, igual bigarren plano baten gelituko da. Edo igual ikusten badugu honek balio dauela eta honekin goizla tope eta superondo funtzionatzen dagoela igual jarretiko honekin. Ia esan hori, momentuz dauko oin dekogun erritmoakin jarraitzeko asmoa, pixkat aurten behintzat. Eta gero etorri behar dana. Ez da. La vida de para. Eskakintasun bada etengabe, baina. Bueno, baldu gara bebai, amaierara, ez da?
Bai, bueno, leire, beste barik, egunen baten ez dakit, asokaren bat badeko zue inguruen edo, Laixa irratiz jebe, zu gona ekarri zeiogo moduen, supe erabili zenke bosgora jo moduen, gure entzulio seguro godizela gogoz, entzuteko ian undaben azokaren bat edulen produktuen nun ikusi alduaz, Instagrametik aparte zuzenien, da beste barik leire, ez, nun gauz, Ni banoie, nun gauz, gure inate burue. Maitane, edo irati, edo rekal, aurrera. Bakigu hau, Laixiar irratieko bulego hau dela konfesionario bat, ezta? Eta hona karren dugun elkarrizketatua. Danek amaieran, elkarrizketa amaieran, pekatu bat aitortzen dabe, ezta? Gaur euleritoko jako, lehileritoko jako. Hori da, hau berez da Laixiar irratiko sedie, baina lehen izen zan, konfesionari zue abadiena. Hori da. Hemen deku, hemen zuluen, hormako zuluen. Así que bueno, leire beste barik, aipatu lan edo aipatu ezinan pekatu bat, entzulen zako. Jo, izan, ez dakit, holan bote prontuen, igual... Kotoiaz da organikoa. Ez, kaso horretan kaso horretan bai. Baina, izan, igual egun bat itxite eta pixkatauzen hartute, etorri baten besteren bat, ez dakit. Jo, ez dakit, ni izan beti izan oso formala, bakizue izan laun eskapiskat. Ja. Bai, izan. Gano gara formala gizkaren arte. Eta hoxe, gano formala gizkaren batera arte, bai, izan alda, ez dakit. Gano junga kimoakiko dalekuetara, Bai, baitu, adiez, zerainen motana juerga bat behin, eta goratzena, moskortu nintzela patxarranakin, indecentemente egon arte, eta pasana bela gaba botaka baten bestinatzien, herriko plazan, eta zerain goratzen dutela horrekin, eta gero de hecho baten batek etxeran ninola, eta bere hoien botaka ina bela hor. Ostras. Bai, hoxe, gratuko da. Beste bat obio urte, igual da pekaturik obienetariko urten jakune... Bai, ondo. Bai, eta parte horren egiten zen gainera, botaka inabela, koltsoneta baten, danok egon ginelako, dalekutako begirali izan ginelako, eta ina koltsoneta baten, daurrengo unien jai nintzen, eta botaka garbi jute zeuen, eta... bitu. Delu jo. Botaka izan natxo gabazko egani. Bai, hori da. Bai, hoi zizien zan irrea, zinua, bai, ez teko torren rekuerduenik. Baskarrik asko. Baskarrik asko leire. Hori da, eskerrik asko leire, pekatu beretan guztiaku, eta bueno, elkarrezketi bai, entzuli gukina aukeri gozatzeko eulen proiektu esetan datzan, zelan saretzen dizan eta zelan jinaben bierra, jakituko apurtxo bat. Así que bueno, beste barik eskerrik asko leire. Jarraituko aurrera, gure Laixi hartzenen bigarren denboraldiko 15. saioegaz, musika apur bat entzun da, laster gatoz. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to rhyme and to hype me? It feels good when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town, and I'm known as such. And this is a beat you can't touch. I told you, homeboy, you can't touch this. Yeah, that's how we living, and you know you can't touch this. Look in my eyes, man, you can't touch this. Yo, let me bust the funky lyrics. Fresh new kicks and bands, you got it like that. Now you know you wanna dance, so move out of your seat and get a fire girl and catch this beat while it's rolling. Hold on, pump a little bit and let her know what's going on like that, like that. Hold on a minute, just don't fall on back. Let them know that you're too much, and this is a beat they can't touch. Yo, I told you can't touch this. Why you standing there, man? You can't touch this. Yo, sound the bell, school is in, sucker. You can't touch this. Give me a song or rhythm, making them sweat. That's what I'm giving them now. They know. You talk about the hammer, you're talking about a show that's hyped and tight. Singles are sweating so fast, them a whiteboard tape. To learn what it's gonna take in the 90s to burn the charts. Legit. Either work hard or you might as well quit. That's word because you know you can't touch this. You can't touch this. Break it down.
can't touch this. You better get hype, boy, cause you know you can't touch this. Ring the bell, school's back in. Break it down. Stop. Hammer time. Touch this. You can't touch this. You can't touch this. Break it down. Stop. Hammer time. Every time you see me, the hammer's just so hype. Entzun dugu, you can touch this. Bai, badakizue abesti honek bai sampler bat egiten dauela. Adiós. Beste abesti batena, bai. Bueno, igual beste baterako itxiko. Beste baterako itxiko, venga, bai. Beste lan nozetu gara. Ja, laster rekale Josetxu moduen izen bida. Permaia imoten etorreko nazona. Ui? Josetxu nize mieo. Ni Josetxu zemiena. Ez. Bueno, egon gara eulegaz elkarrizketan, pekatu ebe entzun dugu, eta baina hemen gure gaurko dinamizatzaile dan Aimarrek. Bere tartie ekarri dau, bere begizunetik tartie. Hemen da bil moiagaz. Gauza prestetan. Taran. Presaus? Bai. Bai, pasu emote dugu. Venga. Begizulotik Laixiar irratian. Ai, gaur ez dugu ondo harrapau tekniko. La Pantera Rosan intru ez dugu ondo harrapau gorkuen. Baina, bueno, beste behin. Indignau. Azarrotu inaku. Bai. Bueno, beste barik, bagatoz beste behin gure begizulotik tartiegaz, gure tarte kuriosuegaz. Azken aspaldizien neiko biografia ekarri duguz, eta inguen beste biografia kurioso bat ekarri dugu entzulientzako, bueno, beste personai ezagun bat ezagutu daizuen hobeto. Ojo! Eta... Asmatukot. Ez behitu papelak rekal. Gaurkuen rockstar baten biografia bat dakargu. Ojo! Rockizar baten biografizie. Rockizar ezagune? Bai. Bueno, ezagune segun ze amentetan. Gero ikusigu. Venga, pista. Ez, bueno, aipatzeko, rockstarrak hainbat dekuz, Neil Young, Freddie Mercury, Jim Morrison, John Lennon, Elvis Presley bera be, rockstar bat zan. Oinil jakun, ez dakit... Chuck Berry. Edo zein. Hil zan. Oin horri hilda. Atzo hil zan, bueno, ez dakit bat zan rockizarra, baina hilda kantante famoso bat. Bai, baina, nahiz da kantante famoso izen, rockstar bat izetik zer da. Hori da, gaurko definizioa. Rockstar bat zer da. Atxitzu. Batzuk rockien da bizen batzuk. Bizitza estilo bat, ez? Batzuri guztainak ez. Bai, bizitza estilo bat da, baina hainbat aspektu ikutu dauzuna. Ze batzuri, abeslari batzuri o rock izar batzuri guztainak ez drogak.
beste batzuri sexue, beste batzuri famie. Eta beste batzuei dana! Hori da rockstar bat. Así que bueno, lehenengo eta behin, pistatxo bat itxingo dutzuegu, teknikoek ipiniko eskuoin, pistatxo bat, ez dut uste asmatuko duzuenik, baina bueno, entzuli epe apur bat gaire hurbiltzeko. Tekniko, alba dugu, rockstar honen abesti bat. Oh, mama! Rock potente. Oh, mama! Ese bajo. Entzun dago apurtxo bat, Oh, mama! Oserok, Pimpinela, Mocedades... Hau da gure gaurko protagonistien, gaurko rockstarran abesti bat. Abesti da Pescador de Hombres, deko izina. Abesti Ojo, sin más, gero sakonduko apurra gehiago gaixen. Esan dugu, rockstarrak zer bidau. Batzuk droga sali die, beste batzuri sexu guzteinakie, besteri famie, gaurko protagonisteri dana guzteinako. Hau rockstar bada. Bere drogie da fedie. Sexue pederastia. Eta famie musikan munduen ezagune dala. Beste barik, gure gaurko protagonistie, Cesario Gabarain. Ojo, O sea, dice mucho su nombre de cómo nació, Bai. Sí, ahora ahondaremos en el tema. Gaurko artisti izateko moduen, Cesario Me la juego, Gabaraina. 20. mendeko kompositore eta abeslarixe. Da, segaitik deko famie musikan munduen, disko doro bat irabazia ben, berak. Abesti hau beri eda. Bai. Bai. Oin ikusiko, repaso txiki bat engu, bere biografiaren repaso txiki bat, bera eslan da. Apaisa san bera, Cesario, Gipuzkoak, ¿Y cómo nació? ¿Cómo nació? Nació en Hernani. No, de cesárea. Sí, y ahí se traumó. Mila beratzireun da garren urtien Hernani jaio zan, maiatzan amasei baten. Mila beratzireun da 56. urtien Zaragozako seminari zuen sartu zan. Torres auto eban, Javier Ibarra, ez da? Bai, daume batzuk, bai. 52. urtien Donostiko seminari zuera jun zan. 59. urtien Donostiko apaiz nagusi bihurtu zan, gure Cesareo. 60. hamarkadan Antzulako maristetan kapellan bierrak eiten hasi zan. Eta gero 74. Donostin, Zorrogako nagusi txinbe kapellan izan zan. 76. Madrileko maristetan bebi izan, kapellan moduen. Da, 80. hamarkadan, Madrid, Nuestra Señora de las Nieves ikastetxien. Da, 1981 baten, Antzuolan hil zan, gure Cesareo. Eta gure bozue jakin nundio izan tiruek, Laixia Irratiko telefonora bidali dut gaurko protagonistien album exitosuenan argazki bat. Gure bozue ikusi. Greatest Hits. Laixia Irratiko telefonora bidali dut. Anthology. Oina ipatukuz Greatest Hits, Top Hits. Baina lehenengo gurot ikusti ezuek, Cesareon ez da bidali, Cesareon ia ba. Hemen arazo tekniko bat izin dugu. Mitloaf hilda. Bueno, bendeko zue. Zuzeni entzuten da. Bendeko zue albume. Nire ateldu. Zein? Ez, baina Laixia Erretiko telefonora bieldu dau. Bia konfundido. Bialikot. Gero ingo. Te has confundido. Ez dut uste inordeko Hori bialuot, Laixia Erratiko telefonora, gurera. Bai, claro. Hori da. Baina ez dugu zabalduko ala. Ez, zuek Gure ikusteko. vale. Zuek ikusteko. Hor, ikusteko... WhatsApp taldera alzinu bidali. Ez. Deskribatzeko gure Baina entzuleri. gurera. Gure WhatsApp taldera. Entzuleri deskribatzeko album hau, disko de oro bat iraziaren album hau. Agertzen da Cesario Gabarain, erdi zen. Ume singuratute, eta eslandeko izina albumek, maitane? Cantos para las misas con niños. Con niños, ¿Las niñas? Hay niños. Le gustaban los niños a Cesario. ¡Hola, niñas! Bai. Estotxu eta aipatu. Hola. Estotxu eta aipatu, baina gaurko begizulotik tartien izenburu, karretena prestaute. Gaurko izango da, bidai espiritual musikatua, otoiaren eta pekatuaren bidezidorretik. Hori izango da. Así que beste barik, entzun da egun Cesario beste abesti bat, tekniko albadugu, juntos como hermanos abestize, Cesario Gabarain, makina. Horreko zuen entzule. Imoten dago Alejandro Sanz? Bai. Alejandro Gabarain. Gure Gabarain pekatu sali izan, gure Gabarain eskue luzi eukon, misa con niños, albumegaz disko doro bat irazi, a ver.
bere top hits, top pederastic hitsen barruen, pescador de hombres. Ojo, O de hombres pequeños, bai. Saipatuko, baina, bueno, pederastia kaso ginauz, Cesario Gabarain gipuzkoarrak, La muerte no es el final, Juntos como hermanos, eta hau da brutala, id y enseñad. Id y enseñad. Niños, vale. por favor, id a misa y enseñad vuestros genitales. Vienen con alegría a tocarme, eta hoy he vuelto madre. Abesti honek, o sea, de que itxura gutxi. Hoy he vuelto madre al talego. A tocar más niños, ¿no? Bueno, Cesario Gabarain, pederasta basan. O sea, parkatu, baina ez dutxezue, o sea, hoy he vuelto madre. Hoy he vuelto madre. O sea, oso fuerte da, Egixe da. O sea, tipu gauzie da. Cesario Gabarain, pederasti esan, hainbat ikerketan ostien ikusi da, gero aipatukoz. Umieri ukimenduek eta gainitzen dutxe esan, apaise. Ez da txin umieri eta elixera juteko otoi eiken, eta kirola eiken da hainbat, eta ukimendu gehiotze esan. Eta bera besti top greatest hits, asier zein izan duzu tekniko. Txaun, zein izan duzuzuk? Id y enseñad. Id y enseñad. Hori ez duzu esan. Hoy he vuelto ya, madre. Baina este Hoy he vuelto madre. Ya, baina este cot. Ese sí, pinche vale. Hoy he vuelto madre. Hoy he vuelto madre. Hoy he vuelto pinche madre. Id y enseñad, pescador de hombres. Ez dakigu kantu honek zetan basagoa bezan Cesareo, baina Cesareo brutik apurra jota hauen, neko gaitxorik hauen egitxe izan. Eta, bueno, 1959 urtien Donostien umieri ukimendu egeiotze zan, 76en txamberin biolazioak egin izan umieri. Cesareo, eres un hijo de puta. Bueno, hile dau, baina, bueno, es lo que hay. Ojalá estés en el infierno. Oiga, nos veremos en el infierno, Cesario. Hoy te haremos de hostias. Mira, nos veremos en el infierno o no. O sí, voy a ir al infierno queriendo pagarte a ti. Cesario, no, es que por ahí no vayas. No estáis entendiendo. Por ahí no vayas. Darte esta dicha. Por ahí no vayas. Bueno, laur biltzeko, Cesario Gabarain, eskulusi eta lotzabaku esan. Gure Gabirio, umieri bere etxera edo horreztara juteko esatetzien, eta arropa kendu eta paparreta genitaletatik ukimendu egitetzen Cesariok. Fondu beri pineko Cesarioen abesti bat, zaitik ez? Homenaga bat diteko Cesario hori, infernuen errezaitez, Cesario, ez dakit, lehenko abesti jebardine. Juntos como hermanos, bai. Juntos como hermanos. Hori da. Eta antzuolan bebardin. Es que, pizkat, naski emoten da, baina. Bai, naski eta da pizkat... Hori da, baina gaurko helburu da antzuleria burua Cesario Gabarainen personajiek naski emotie. Hori da gaurko gure helburu, Ba, lortzen sabez. Bai, esan dugu moduen antzuolan bebardin izan, Iñadi Badiolak, 74 urtegaz aitortu da bezan, gaztetan sufritutako biolazioek. Denuntzia bezan, eta hori antza koroko umieri, esatzen gaietak gurozu ez etorri nire bulegora. Eta geroan Cesareo habilit izan, eskue luze, eta lotzabako. Hori, gauzie da inguruko dana be basek iziela, Elizan munduko jente gutxiek basek izien sepastan zan Cesareo gaz. Se bada usain bat anekdota, el paisen be usteote jabila lehenko kronika bat aitortzen. Eta antza hori, no se nos behibizela violazio bat ikin bateri, umie eskapau, gure moduko abadetxetik eskaietatik bera korrikan. Eta, bueno, beste abade bategaz topau, eta no es lo que parece, esatea benantza Cesariok, gure gipuzkoar jaiodan abadiek. Wow. Euskaldun dela hostia garela, baina, bueno, batzuten ez, ezta? Batzuk ez, claramente. Eta hori da, esaten da moduen, hori, inguruko dana basek izin sepastan zan, eta hemen termino bat ekarrikot, bierrin entzuten aztion, cayeron como puteros. En vez de cayeron como putas esaten hori da, kalienda entzun izin dugu, cayeron como puteros, inguruko dana. Elixako jente guztiek antza basek izin sepastan zan, gure Cesario apaizagaz. Hori, Cesario pekatu gure ineukon, da hi Cesario, infernuen ikusuko gara elkar, da nemo gotzuk rostia batzuk, gaixia erratitik... Espero hanbez ikustia, oza, neta. Hori da. Eta beste barik gure genuen ekarriz, bueno, Cesario hori lehenengo, antza musika munduen oso esagune izen zan, disko doro bat emotzien, aipatu egun albun honega gertzen dana Cesario hainbat megas inguruen, da misa para cantar con niños, ganera, oso textual. Juntos como hermanos, pescador de hombres, y enseñar. Madre, hoy he vuelto, moten dau, idazte bezala bere letrak. Hori, juntos como hermanos eta lehena entzun dugune, nik entzun dota horrek abestiak. Bai. Eta moten dago gainerantza Cesario konputinu bezala, hori pentsetan zelanetia esan biolazioek, ez? Idi enseñad, madre, hoy he vuelto, pescador de hombres, o sea, naskagarri, Cesario. Claro, es que pentsetan dozu eta esaten dozu. Baina zenbat olako, ez? Eta zenbat gauza hartu dien eta gero urten dien.
Bai. Naskagarri Bai, talan gelditu da, eta ondino YouTube... O sea, Y no pasa nada, ala. Tengo un disco de oro. Eta gainera, aipatzeko, gaur zutotin idatzi hemen nire gidoien, baina, aipatzeko, ibigarela pruba tarakatzen Cesario Gabarainen inguruko biografizian eta antza, badago ondino gentie dekosuna blogak, bizgeizinak apaisak ondino gaztiek, basteko, tamar 40 urte dekizinak, eta alabetan apurba Cesarion figurie, ¿no? Como fue mi gran maestro, estuve con él en el seminario... Pues ya sabemos a dónde no acercarnos. Claro, wow. Orduen, deko guzorbe bai, beste egun baten igual kontoku zede iguelez, baina, Cesariok biola hobesan umien testimoni zue, baina antza aurreri gustau jakizinak eta oin blogetan idazten da biez. Ai, ama. Ojo, cuidado. Soro asko dago elizan, así que, kontuz. Da, aipatzeko, gure begizulotik tarte honegan, niko bajoitxu geratu jaku, baina, amaitzen juteko, ekarri dugu biografizie Cesario Gabarainena, Euskaldune bera eta pederastie, gure ginu bere figuri ona ekarri, rockstar moduen, ze bera disko doro bajasoa ber, eta... rock and roll. Rock and roll. Hori da. Gelditu jatzu bastante frívolo, baina, bai. Esto gure izen ni... Es lo que hay, baina, aipatugu moduen... Sí. Hori esaten berak, es lo que hay, baina... Claro. Es lo que hay. Esan dugu moduen, bera rockstar basan, Cesario, batzuri droga guztiak ez, beste batzuri sexue, beste batzuri famie, Cesario Gabaraini dana guztiakon, drogi efedie, sexue pederastia, eta famie, musika munduen disko doro bateru gaben. Aipatzeko amaitzeko gure begizulotik tarte honegaz, Cesario Gabarain, maristi esan, así que, ez dakit Durangaldien maristan eskolaren badau, así que entzulio zuen umiek maristetara eruten mozuez, kontuzukin. Eta beste barek, itxikotzu egu oin, kanta sataniko bategaz, segaitik ez, Ratzinger, azken aspaldin ez dakit entzundu zuen, barri bat egonda, antza Ratzinger aita santu izenikue bere inguruen edo pederastia kasu bat egon zoan, berak ikusia ben eta esaben ese besan da oinu urten da irera, así que bat baino gehiago gustot. Bai. O sea, pederastia, o sea, arebe putaseme arpilekon, Bueno, así que homenaje Ratzingerreri eta Cesario Gabaraineri, espera dugu infernuen zuten gori egotie. Hil zaitezi infernuen barriz ez dakit, zer esan ja. Amaitzen juteko, sin más, Eskodan. Mongotzeko intrue, gure Ratzingerren kanta sataniko neri. Ez dakit zelan dengo nabestizia, baina brutala da, así que entzule, beste barik, urrengo arte. Todo mal.
Eta Ratzingerren abestia entzun ostien, eta begizulotik tartie entzun ostien. Gehiago edo gitxia guztoko batzuen, gaurkoen tema eskabrosu ekarri dugu, baina bueno. Bizkat humor negro esan dutze guzta. Hori da, humore baltzabe guztainako, segaitik ez. Eta bueno. Bai, katoliko zaien ontzako, bueno, datu objektibo egisen die, eta besteri gabe, errealitatea mesarako aurkeztu dugu, eta... Hori da, eta etxako hori guztetan, belarrez egiztideko. Beste bare, gure laixi hartzen saio negaz aurrera juteko, baeko gure saio izarra dala. Laixinger! Hostia, Laixinger! Así que intro, te digo. 1, 2, 3, oleri fosfa, si soleri samanen, trailoreli, 1, 2, 3, gol. Aupa, Kristina Mardara. Nik teoria badeko adesti ni buruz. Ez da inglesez... Zenbagizek... Bai! Teoria bat ez, entzun zinun, gure laixi hartzen programi eta Kristinak aipatu. Baina bederatzi eta hamar ez dut arrapeta. 9 and 10 galdute. 1, 2, 3... Oleri. Fast, 4, 6, bost, 6, saspi. Bai. Oleri, samane, 7, 8. 7, 8. Baina 9 and 10 galdute. Aiolari, trailorari. 1, 2, 3, bol. Juan, zelan da? Bueno, bai, Kristinak explica eskusen da Juan Lolari, baina ez da, baina oso zerbait. Juan Lolari. Emotau ez, tirolesa. Tairolaire. Ba hoize aurrera, gure laixi hartzen magazinegaz, gure Laixinger lehiaketa gazartuko gara. Epatzeko amaitu ginen, harinako hastien hileko sosketa handi hori, emon ginen gure... Saixe, Aneteri, ez da? Anete. Anet, here you have your present. Amen dau ondino, bainera eulek emoniko sarize. Ondino amen dau, seguro oso politia dela, ez dugu zabado ondino, baina bueno, mongotzegu. Anet, ondino entzute masabiz. Anete, tienes un paquete. Badu. Paquete de eule. Anete eta pakete ez dakit batea desa, baina bueno, horre itxiku harinako hileko Laixinger lehiaketako asuntue, eta oin hile barri bateko sosketi hasiko dugu, así que bueno, gaurko itxingo da lehenengo hastie hasiko garena partaidik eta sartzen, ez, lehiaketa horretara. Ez dakit guruzuna aipatu, hila meirako sarize zein izango dan? Bai. Bai. Botako nizula ze maitane. Gaur dana buruz noi eta... Hankasartze bakarri indot momentuz. Sagardu egiten dauen... Leprekaunakin. Bai, proiektu baten adara, ez da? Hori da. Eta gero zozer espliko bizu maitane, baina... Venga, rekal. Bueno, ilunetako sarise izango da... Bizioko lagunek oparitutako sagardo lote bat. Bizioko lagune die... Omar, Maure eta Julia. Oindala... Omar eta Julia? Omar, Maore eta Julia. Vale. Batu izen ziena maiatza inguruen, bueno, sagardo eiteko asmoaz. Eta garai hortatik buru belarri dauz proiektuan. Eta, bueno, badeki ja urtean jak ez ja lehengo remesatxuek. Bueno, lehengo produzino ali urten dau. Eta hilonetako sariz hori izango den primizia. Osa hori da, okingu sagar daue, kilometro zero ganera, inguruko. Inguruko sagardoek, inguruko jendeak indakue, eta... Inguruko sagarrakin. Eta variedade galantarekin, Bai, ez dago ikengo sagarra, sagardo estandarra. Este zingo reineta. Hori da.
Danetik egongo da. Ni bakit esperimentetan egon diela beste fruta batzugaz, madarixaz edo... Eta lako hausekin eta bai. Oso ona, madarek. Así que nik uste ilonetako... Beitu, madariakin egon badie eiten probak, gure lagune da negoen petitek. Deko arbola bat, dala, berak ditzotzela, sagarra makatza. Dala injerto bat, eta dala... Eta ardaki ze hosti urtetan da denortik, ez? Fruta bat dala, sagarren eta makatzen arteko... Badeko, Bai, eta urtetan jako. Eta antza oso ona dauela, bueno, claro. Esa, mesez, sagardu egiten dabela horregaz. Fíjate, du. Sagardu ebarik... Mermelada edo? Sagarmakatza ardue. Hori da. Sagarmakatza ardue. Osa, sagarduen... Sagarkatza. Bueno, bai, perfecto. Ya está, eta jarritu, parkatu, Ba, bueno. Eta hori. Sagarkatza ez da eskeniko dugune, baizik eta eskeniko dugu, biziok emondako sagardau kutsa bat. Hainbat botillagaz. Así que, bueno, sari galanta dego zue hile honetan bebai, entzuleo, gure bozue, ba, bueno. Sanblasetarako, perfecto. Sagardo epokarako de puta. Otxailerako, esan ez txosanik egongo, ba, bueno. Hori da. Eta altzuen erun eta venga. Hori da. Eta sagardago hau irabazteko, ba, bueno, lehenik eta bain emiko gune da, entzun, zein izango dan gure astenetako abeslari iskutue, eta gero aipatokuz lan parte hartu. Así que beste bari. Bueno, itxoin, vale, o sea, aurreko asteku eta ben miku, ezta? Nik eske gauza bat aipatu bitxute, asier. Okinot gidoien dan apuntaute, baina begizulotik tartea maitu, emozina binaz, da gidoi apurtu eta basura. Vale, ba, bueno. Vale, banik esan gotxu. Hori baina hau, aurreko astekue entzungo gu, gero sosketa enbidogu, erantzunek entzun bioguz, eta, bueno, eta hori dana, bale? Borra bainot, oza, bota inot basura eta parkatu kostezue. Parkatute zauz. Amen, basura, hain urrun ez deko zu, Jesukristoren begirada pillen gauz, eta parkatute zauz. Así que entzungo aurreko astekue, gure bozua? Amena, nahi. Amena, nahi. Otoi. Akelarretan elkartuko gara, galdutako denboraren seme alabak, tentaldirik luzeena piztuko dazkenean, odol beroen erreinuan. Oi, ze polillo. Odol beroen erreinuan, Epa. Cesareo Gaviria. Bueno, ya está. Letri jakin izen dago, Orduen hori da, harinako astien ipin inun abeslari. Bai, hori da. Ez que gidoin egin apuntu eta baina bota inun. Beste barik, hori da, harinako astien bota ginun desafizue. Hori da. Eta, bueno... Erantzun batzu deko guz, audioz. Erantzunek ematok ginduz, audio bitartez. Bai, baina guk... Bai? Lau aukera eman hori da. ez da. Hori da. Esan maitan eba. Epatuko guz, gogoratzeko, eta ja hostien hasiko gara pixkat jakiten zindan emaitzata. Bai, ja emoten dugu, directamente. Bueno, guk, gure sare sozialetan, WhatsAppez, hemen irrati zen zuzenien bebai. TikTok bidez. TikTok, blaster. En proceso. Komenta gendun, eslane, eskutuka eslariak, ez dakit erbait. Maitane, zelako intriga emototzen Bueno, guk beti lau alternatiba moten dugu, lau emaitza, lau aukera, hori izan. Lau emaitza, vale? Aukera bakarra, lau emaitza. Esan dugu, egoitz deitzen da gure abeslarize, baina zein da bera bizena? Zeintzu dekuz, ba maitanen? Eta lau aukera mangan duzen. Bat, A, egoitz, Pepe Petit. Egoitz Churruka. Egoitz churruka. Alias churru, ez da? Alias churru. A.K.A. Abe da alias Peti. Alias Makatzaga. Alias Peti de gogo. Creo que era egoitz Zabala, alias Zaba. Zabal, ojo. Zabal, ekarri dugu. Egoitz Zabala. Zabal, no, agur bat. Larraitz Zabalan nebie, Hostia, egoitz. Zabal. Saludo txobat, egoitzari. Eta de aukera eta azkena egoitz Garzia edo Gartzia. Gartzia para los amigos. Gartzi. Hori da, balau aukera honek emon ginu zen, asmatzeko entzun dugun audizuen abeslari eskutu ezein zan. Bai. Eta jaso guz erantzunek. Hiru erantzun deko guz, eta... Seguden botakuz, bat abestien atzien. Venga, bai. Tita. Venga.
Gure aste hontako abeslarixe Egoitz Txurruka, maie bitxarra. Izen leike? Egoitz petite behintzet, ez tala esango neuke. Ai! Bueno. Gaztea fusion laixi erratea, gazteatik zuzenean, Egoitzurruka. Euskal musika komertzela sustatuz, Egoitzurruka, abeslari ez ezaguna. Abeslari ez ezaguna. Zuzenean laixi erratira. Laiziar. Eta aste honetako Egoitz Zabala. Kasi! Justo! Zutoinan eman du justo. Bueno, eta bigarren audizio zeizen da, sorpresa. Niri benetan sortu ostena, sorpresa baino izin da nostalgia. Bai, eta gaztea eta laixiarren arteko fusioa baino, izan da laixinger eta ator kantari oierren fusio potente bat, ezta? Remix. Bai, Oier, nahi duzu nien inbitatezaz, pasara itezamendik, igertzen da, badako zule... Goguek. Voltetako gogu edo... Honen partizitako gogu, bai, así que... Hori, Oier etorri egila beste behin beha besten, izin da benetan brutala nostalgia asko sentidu. Gure ator kantari Oier lehiaketiaz, baina inguen... Fusion. Laixinger da. Entzun dugu abeslari zein dan. Erantzun epe bai, bizen diez Egoitz Txurruka, eta azkena justo uste dugu izin dela Egoitz Zabala. Aipatzeko Egoitz Zabala naukerie justo. Ez dala zuzena. Baina beste hiru geratzen jaku zen, eta ez dakik gure oso aipatzi. Nik aitortzeko dekot, Egoitz Zabalak parte hartu zauela lehiaketien, eta esan zaben, bera, Oierren antzeko xio zerraiteko eiteko dauela. Proposamena luzetu eban, ez da? Berba egiten. Esan proposamena, nik luzetu notzen proposamena. Bilu. Berak esan zaben, Oierren antzera egiten dauela abestu. Kantetan dauela. Osa, txarto egiten dauela, ez? Eta... Basikamente. Bueno, txarto. Orduen igual datorren, ez dakit, temporadarako, igual ator kantari Egoitz. Engein Izen lehik aukera, bai. Balorauku, bai. Egoitzik, bai, claro. Lehenengo Egoitz, gure bozu gure lehiaketan protagonista izen Egoitz, biel diskursus audio pare bat, gurzuna bestia beste. Akiek zabalik eukingo dozuz, etorri nahi dozunerako. Hori da. Da, aipatu gu hori. Justo que estaba asmatu, Egoitz Zabala ez da izen, gure gaurko abeslari diskutu, beste hiru aukera aukin juz. Eta ber zein dan. Eta ber zein dan, así que tamborre doble ez teku. Ez, baina berak erantzun dozku. Erantzun dozku, laiziar irratira. Laiziar irratira. Guazen. Ba, entzun da egun, zein dan gure abeslari diskutu, Kaixo ekipo, hau pasemoduz neu Egoitze Txurrukanaz, ez dakitxe baten batek asmatu dauan, baina bueno, lehenik eta behin barkamenak eskatu neure, abesteko tankera honen gaitxik, igertzen da eta igerriko zinuten abeslari xatia ez dela neure fuertia, neure lanbidia, ogibidia, eta ez dela izango etorkizun baten bez, bestela, malo. Eta bestetik eskerrik asko gonbidapena luzatzia gaitxik, eskerrik asko zeuei, laixiar irratixai, bertako esaterixei, eta batez be zeuei, entzuliei. Animo, eutxi horri, eta bidian entzun eta alkarre ikusiko gaz. Segi ondo familia, patxo handi bat. Agur. Jo, mosut agursti, Beste mosu bat. Nik uste izin dala Bai. abestera gorduen ez, baina aurkestera gorduen, iguele landu hau egon dane erantzun ez bestatzu di. Bueno, ni ez dakin hornaz eta venga. Gehiago landu daula. Eskertzen da holako saludue, mosutxu bataz, ez dakiz zer, eskerrik asko txurru. Esperientzia. Esperientzia, ez da, tabla batzu bada. Nonos gure boskuzu gazteak era invitao, ingo... Hori, askartzen da gainean. Bueno, oier aldozu invitao kantetan, bai. Oier, bai. Igual lehiaketi ostuko zue, tu. Kontuz. Egoitz Zabala da jun. Hori da. Marca blanca de ator cantario. AliExpress. Shin.
Beste bari, ba, bueno. Egoitz Zabala zuretzak bai pesarka dandi bat, Bai. Da eskertzen dut txugu benetan txurru, eskerrik asko gure Laixinger lehiaketan parte hartziarre, bueno, parte hartziarren ez, protagonista izitiarren, eta gero ganera be norsaren aipatziarren da hainbeste enroiditiarren, ba, eskerrik asko txurru. Eskerrik asko entzuli hori be bai, hainbat eta hainbateke hartu izin duzue parte. Bez, gainera, eskertzen dugu, audio bitartez be jaso izin dugu erantzunek. Eta benetan posgarrize da, zuen WhatsApp gure irrati honetan entzutie. Así que bueno, beste bali, ba, eskerrik asko. Eta bueno. Eta Oin erronka barri. Eta sosketa? Sosketa. Claro. Ai ama, sosketa. Sosketa. Claro. Eskaleta, sosketa. Entzun dugu txurru abesten, entzun dugu txurru zaten, bera dala abeslari eskutue. Orduen, parte hartu dauen persona guztien artien, hemen deku baso baten parte hartu duzuen guztien izenak. Akordau, ile amaieran, emongo dugule sarixe, biziok eskaintzeko sagardau botila bat, kilometro 0 ingurukue. Botila bat, ez? Botila bat, ez, kutxa bat. Kaja bat, botila sagardauz, sagardau botila. Botila sagardauz. Botila sagardauz. Horria. Amen, botila sagardauz. Bete-beti, botila sagardauz. Itxoin. Musika purtsa bat. Musika. Thatchers. Margaret. Vale, a ver. Así que bueno, gure aste honetako Laixinger lehiaketako irabazlea da... Arrekitraun. Ai, dau mostute, txarte mostute. Ai. Eta gero asmatu. Telefono endeku. Itziar. Aupa Itziar. Nundeko Laixiar irrateko telefonue. Ez dakit. Nun dau. Hemen dau. Dekuz hor dekuz, eske nik moztu daz papela da txarto moztu daz, bai. Gaur txarto egin nahi lana. Bai, Itziar regaña da. Itziar regaña! Aupa Itziar! Itziar regaña, irabazlie. Irabazi dago Itziarre, papeleta, bueno, irabazi dago azteko lehiaketa hau, eta bueno, sartuko da bai, beste partartzaile guztien moduen, ila maierako bizio eskainiteko sagardau... Papeleta bikoitza Itziarre. Papeleta bikoitza irabazi dago Itziarre. Así que bueno, beste barik, saituko gara kontaktuen ipintzen beragaz, ez dakit, telefonoko kabliek eta tapetan badoguz, behintzen, a ber, denbora. Lehenukin dozu ba, orde. Hementxe dugu kabliek. Beste telefono batetik izin bidazetik gure telefonotetik ezin da ditu. Ia ba. Ez dugu pagetan da. Oia, sekretu que sí, a ver, bueno, bate gure bosku txartel batemon. Hola, me sorpresa, ¿es? De hecho, no txarantzako zango hau. Joder, Vodafone, ¿a qué horas? Jo, ya te digo, Ikuste ma dela izia, esango de bai, ai. Baina, telefono... Deskotxarra. Maitan impulsuagaz, zemagizek apuntetie gaz dau, Sei bos lau, sei pulsatxe. Ez ezagun batetik ditxu magaitu, beto ez. Claro. Deike da bai? A ver. Venga, ba. Mostu ina? Telefono barriro maitan, A ver, barriro? Ditxu, hor da. Badabel. A ver. Itziar regaña. Nor da Itziar regaña? Irabazlea, ba Itziar regaña. Irabazlea. Aupa! Itziar? Itziar? Bai. Egaña? Badakizu nundi deitzen dutzugun? Itziar. Itziar? Asusta bainaku. Eskara Movistarrekuek, ezinun bezikuek, eskara... Ene, kolego inoesku. Ai, asusta bainaku. Azken aukera bat, emongo txegu Itziarreri. Ma ez esan bitxegu? Nik esango txet, nungo garen, da, zuzenien. Zuzenien, aixe erratia, pum. Pun ez. Eskei. Itziar, laixe erratiti deitzen dutzugu. Itziar. Telefono hartuzku baina, ez da uinok erantzuten. Aupa Itziar. Itziar. Laixe erratitik deitzen dutzugu, parte hartu duzu gure Laixinger lehiaketan. Eta irabazli izin zara, Itziar. Erantzu guzu. Estos cuasen telefonoa. Ai, lo txatu inako. Que te den, Itziar. Ba, bueno, atarako beste papeleta. Txon, Instagrametik erantzuzku hau edo telefonotik? Telefonotik. Bai. Badiatzi hotze zu telefonotik mesedez. Baina Itziar iguele gaba txarra pastan egongo da, eta ez duzku agian arrazoi emate okingo dago. En línea dago, en línea. Iratzi. Zai hotze zu mesedez. Itziar, ez lotxatu, eta nor zara. Argazki bat, aurkezpen bat, mínimo. Join geditu naz pizkate. Ez dut esetuko nik Itziar iguel, da ni telefonotik ditukera iguel susto egin ja edo. Itziar. Baina esan eskero Laixiar erratetik deitzen dugule. Zein etzun dipa Itziar, joder. Bai, hartuet, baino
ez zuen inok erantzuten. Igual Ez da entzuten. Esan barriro dituko txegule. Igual jaka konektatzea dagoen. Beste telefono batetik ditxemo txegu. Aimar. Oina ber. Igual mikrofonotik. Bai, Itziar. Oin bai? Entzute oso? Itziar. Ez. Kendu hori eta ipini mikrofonoek. Aupa, Itziar, entzuten gaituzo? Opa, Itziar. Epa, kostoiak usugaz kontaktuen ipintxe, baina, bueno, deitzen dutzugu Laixia erretitek, irabaixionzuk, astenetako Laixinger lehiaketie. Ai. Beste... Nungu esara Itziar? Nungu esara ba, Itziar? Itziar. Itziarrekue. Eta zelan nolan Laixiar erratia entzuten dozu ba? Batzuetik. Zeinak di horrek ezagunek? Aizpurua eta... Ai, la leche. Jo, gu pentsago Itziar guaz azarre zauzela. Se deitxotxugu pare babier da estozku niñok erantzuten dago esan dugu, jo, Itziar huele... Ez da, ba, huele sosorin gotxegun guk Itziarreri edo. Ez. Ba, beste harik Itziar, bueno, parte hartu duzu gure Laixiarretiko Laixinger lehiaketan. Eta aste honetako irabazle izin zara, asmatu duzu gure abeslari iskutu etxurru zala. Eta, bueno, beste barik irabazi duzu ile amaierarako papeleta doblie. Eta erun zeinke bizio eskaintzeko sagardau botillas beteriko kutxa bat. Ondo. Zuri sagardau guztien jatzu Itziar? Bai. Asko, ez da igual. Gehiegi, igual. Ba, urten antza, sagardotegia zabalduko da biz, baina, a ber, ez? Jungo zara sagardotegira urten? Bai, Alba da, bai. Bai, igual esan ez da jun biharko, ze irabazi zeinke papeleta doblieko zuta, biziok eskaintzeko. Kupela oso bat, ez? Oina! Hori da Itziar, ba bueno, beste barik, ba bueno, eskerrik asko parte hartziarren, urrengorako parte hartu guaz, eta bueno, zuizin zara irabazlea, así que eskerrik asko. Parkatu, galdera, nungu esara Itziar? Itziar da bazien. Itziarrekue. Itziar, ba, eskerrik asko. Deba goiena. Zuei. Oso ondo Itziar, ba, gabon, tranqui etxik zaitu. Berdin, eskerrik asko. Agur. Bizkaitik behurteten gara, eta duran galdetik bai. Itziar gaur poteun ez Itziar, da Noren lagune esan dago gaur ez da, Noren lagune esan dago izan dela? Ana, aizpurua, ulertu honek. Abainokue. Aizpuru? Etxeita? Aizpuru? Etxeita lagune. Aizpurua. Ez dakigu, baina bueno. Kontrolo bigo, a ber, nok deitxo eskunbe baiz, etik, karo. Entzuli arpize jartenea zibiko gara, emeztu erratita, baina... Baina kuriosu, gaurkoek, bueno, parte hartu dago irabazteko sagardau botillas beteriko kutxa bat, eta gaur sagardau asko ez da bera. Barkatu baina eske. Osa, aukera bakotxe desberdin izauzu, lehen gozauzu botilla bat. Gelen sorta bat, oin botillas eriko kutxa bat. Osa, nila ez jata argi geratu ez, Sei zingo dan. Galdetu birko dugu, barrio zintzan... Ba, bakizu zer da gaur argi rekal. Opari ze baina. Rekal, gaur argi dauna da, Itziarrek ez daula gaur sagardau asko beran, gaur egon da. Bai, apurat off. Bai. Erdilo, gure irabazlio. Baina, bueno, irabazten badau edo irabazten baldin badau. Bai, animauko da. Ni guztu geratu dala... Bizi nahi dut. Bai, baldin bada. Aprobatu la geratu da, bai. Más o menos, ¿eh? Sí, pero no mucho, ¿no? Hor geratu da, como... Ba, niretzako nire buruen izen da superrona, baina, bueno. Bueno. Superrona, zier. Arrapan duzu a kontrapie. Eskerrik asko. Eta zagardo gazlotut, Zagardo, Baiatzu toketan zagardo botella hori, dekoso aukera. Ai, behitu. Sortako gaztea asamblada kantalatu. Ai, ze ondo eramana, Importante, noticia importante. Oin ulertu oso ze gondan izaten azier. Bai. Ze ondo eramana. Ba, martxoan bigarren aste buruen, ze jausten da zapatu, Amabi. Martxoak amabi. Bat bi. Zagardotegira jungo gara, zagardotegira irteera antolatu dugu, gazte asambladatik. Hori da, urtero lez, antolatu izen da. Igez esan izen zanei. Hori da. Baina urten barriro jungo gara zagardotegira. Adibidez, urrengo bariko irratzaioen, egin aldugu apur bat, spam apur bat, ez? Vale, venga. Eta, bueno, oin ja zuzeni entzuten dauzen entzulintzako, ala, bueno, aste buruen o aste bitarde entzuten da entzulintzako,
Gure badabe Sagardotegire juni sortako Bai. gente guztiegaz, o gazte asamladan eskutik, zelan apunta baldi, o zelan inel dabe? Zabaldugu WhatsApp bidez linkat, bestela izorretako gazte asamladan Instagramera edo sare sozialetara sartute, Twitter, egongo da TikTok ondino ez. TikTok ondino ez. Laster, Sagardotegian ingo. Sartok. Horia, formulario bat zabaldu, galdetegi bat. Bertan izen abizenak, vegetariano moduen baskalduko dozun edo ez, dudaren bat badeko zu galdetzeko deko zu hor bertan kasillatze bat. Telefono zenbakia? Eta galdera oso importante. Berdeko zuen alergiaren bat edo. Makaiau tortilla, la tortilla francesa. Alergiak ez du. Eta sagarduz bai atxu. Baina, oso zer gure gozu idatzi aldu zipini. Eta garrantzitsuena, ipintide segaitik zatozen sagardotegire. Segaitik. Galdera potolo. Arrazorik oberenak doan eukingo dau, bidai, eta menu ez da? Hori da. Hori ez da pasau asambladatik. Hori bai ez da la pasau asambladatik. Hori bai ez, hori ja. Gaur ja, bueno, la casa por la ventana. Dana paritzen du. Broma. Bueno, horritxu barrixe, gure bozue izortako jente bat, izortako gazte asamladan bitartez Sagardotegire jun, martxuen, bueno, apunta zeitzezie, urrengo erratzaioen behingu espama purtsu bat, horren inguruen, jenti banimetako. Eta beste barik entzun dugu, gure abeslari iskutue, asmatu dauena itziar, ezin da, itziar. Papeleta doble irungo dau, jamairako sosketarako, biziok eskeinteko sagardau botillas beteriko kutsa bat eruteko. Eta... Kutxas beteriko sagardau, botilla sagardau, bat? Eta baitzen juteko gure laixi hartzen saio negaz, bueno, oinguen be, laixingerreko lehiaketa barri bat eskainiko dutzu egu zuri entzuli hori. Osorik ez dugu entzuko, baina entzuko dugu. Hori da, eta importante, saioinguen entzun izan dugu, gure entzulien audizuek, eskartzen dugu benetan lehen esan dugu moduen zuen abotzak gugaz egotie, eta bueno, guri berotasun eskaintzen duzku. Así que beste barik, asmatzen baduzu ezen jan, edo uste baduzu ezen jan gure abeslari iskutue, bidali WhatsAppez alixen eskero audizo bat, o bestela edatziz, baina audizuek eskartukuz, 6 bost lau 0 iru zazpi beratzi lau zemakire, edo bestela gure sare sozialetatik, Twitter, Facebook, WordPressa badeko gure webgunia, así que bertan be iruzkin bat ipinaldu zue, eta, bueno, entzun badugu gaurko abeslari iskutue, teniko? Ya lo ves, que no hay dos sin tres, que la vida va y viene, que no se detiene y qué sé yo. Pero miénteme aunque sea y dime que algo queda entre nosotros dos, que en tu habitación nunca sale el sol, ni existe el tiempo ni el dolor. Llévame si quieres a perder a ningún destino, sin ningún porqué. Ya lo sé, que corazón que no ve, que es corazón que no siente o corazón que te miente, amor. Pero sabes que en lo más profundo de mi alma sigue aquel dolor por creer en ti, que fue de la ilusión y de lo bello que es vivir. ¿Para qué me curaste cuando estaba herido si hoy me dejas de nuevo el corazón partido? ¿Quién me va a entregar sus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca la abandone? ¿Quién me tapará esta noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? ¿Quién llenará de primaveras este enero? Bajará la luna para que juguemos. Dime si tú te vas, dime cariño mío. ¿Quién me va a curar el corazón partido? Hemen entzun dugu gure abeslari eskutue, argi dauen bakarra da abeslari honek bero ge barruen bialeozku audizue, goien sartute, erdilo dauela. Ni hasieran pentsau Cesarioren abesti bat izango da, baina... Honek eskuek norbera genitaletan egin sartute bero-berotan, oge barruen egon da erdilo.
Eta ez dakit, hau izin da gure abeslari iskutue, gaurko hemen pista batzuk emonguz. Bai, betziko lez, lau aukera emonguz. Eta, hemen, pentsauz batzuk, esagutzen dozu esan, eta seiritzeko zuen. Gure aukerak die. Ez que nik, bi horregaz fonden. Ez que gaur edozein izan daileke, Osea... Edozein. Abeslari bat izan ezik, edozein. Edo honor. Ia, luzetuko guz lau aukera, eta zuek ja, pentsauko zuen. Lau erantzun. Debatidu launen artien, eta... Lau emaitza. Lau emaitza posible, bale? Lau emaitza posible. Sinónimo. Multiple choice. Hori. Vale, aukera. Atzo, lehengoko gola sartu baben Iker Muniain. Eta hirugarren aparkatu. Atxo futbola hau zonala. Bai. Ni bena zentea horreka. Vale, aukera Iker Muniain, Atletikeko jokalarize. Kapitaina. Txantrako... Txantrako da, bera. Eskerrik asko ziertatzen gai. Eskerrik asko zier. Ez nabarriko ahi represent. Zire bizitzaren aurrera hobi izango da. Vale, be aukera. Iker Maguregi. Iker Maguregi esagutzen dugu, ez da? Bai, klaro. Arkatu taldien ibiltzen da. Durangarra bera. Eta H taldien be bai, bi taldekos. Bi talde, Beste zein zezu? H. Bateria joten ibiltzen da. Batzutan mekantetan. H ez da hozkatzen. Karo. Maitan ez duzu harrapaulen lenguen. Ez. Kanaria zenbizizera. Bai, askotan esaten dut. Bueno, hori. Gure entzuliek aldu dira. A. Iker Muniain. B. Iker Maguregi. C. Iker Unzueta. Amorebietako jokalari, ja? Hombre. Garaitarra. Ese de Amorebieta. Garaitarra. Bueno, hori matizena ikasi ban. Abadiño. Garaitxe bizida, Bueno, biziko da, oi. Bueno, Gabadiño kue. Galdetuko txau. Gabadiño. Vale, Gabadiño tarra. Eta, laugarren aukera Isorretako Iker Rabasolo. Iker Rabasolo. Iker Rabasolo makina. Famoso, apellido bentsa famoso dekota. Reconocido. Eta, dano que esagutzen dugu. Nik bai. Igual, Isorretatik kanpo dauzenak ez da ezagutuko, baina Isorretan danok ezagutzen dugu. Por supuesto. Bigarren abizena be badakigu danok, ez dugu esango sekretu delak. Baina, agian pista bat emango dugu. Amaitzen da. Azten da eta amaitzen da barri, bale. Bordeko zuen entzule. Esango guz barri igual errepetitzen. Bota. Vale, A aukera Iker Muniain. B aukera Iker Maguregi. C aukera Iker Unzueta. Eta laugarren aukera eta D aukera dana, Iker Abasolo. Hordekiz entzuliek aukerak, entzun dugun abeslari iskutu ezinan jakiten modu zue, edo uste dozu ezinan. Esan dugu moduen, bidali audizioz erantzune alba dozue, edo bestela idatziz WhatsAppera, baina audizio eskertzen dugu, zuen berotasuna sentitzeko bertan, 6-5-0-0-6-0-6 makire, bestela gure sare sozialitara, Twitterra badeku, Facebooka bebai, gure webguni badeku, WordPressien, así que ipini laixi erratia WordPress da horra hartu behatzue. Eta beste barik, gure laixi hartzen saio honegaz amaitzen jumiku, eskerrik asko horrekal, Irati, Maitane, Asier Tekniko, eskerrik asko dan hori. Aimar. Hori da, eskerrik asko batez be, entzulieri. Eskerrik asko entzule, amenizatearen. Hori da, zuzen entzuten egotiarren, ala, aste uren, aste bitartino, beste egun baten saio hau entzutiarren, benetan eskertzen dugu zuen babesa eta, así que beste barik, urrengo astien gehiago astoriko gara, eta gozatuko zue. Así que, agur.